Eguerdion txorion entarrak, eguerdion Biteli, eguerdion ekipo guztia, eta ongi etorriak gurera gaur asteazkenena dugu, asteazken tradizionala, betiko errezetak, eta zenbat errezeta daukate norbaiten izena. Ba bai, adibidez? Bueno, gauriko iluna Rosarito neda da. Rosarito gaina bada, osea, gure, ez dakit, zuk entzuten zerbait, engo ditugu arrautzak Rosarito neda da. Eta, jo, hori, ona hon da, bai, ero, bai. Eixa Rosariok emoten dotzala holan potentzia. Bai, baina arrautzarik ez du ikusiko. Ingo dituguna tortilla batzuk, beteta jungo direnak gero bexamel bat, eta zerbait nahiko lizuna, ingo dola, kaneloi antzeko batzuk izango dira, baina xaflak ere behar ingo ditugu lako tortilla fin batzuk, horrek, egaluzarekin bete eta tomate oinarrian da bexamela. Hori ja esan da bakarrik, ona seguro dela. Osa, zeliako izaten bazara, lasaina edo kaneloi perfektuak. Bai, bueno, bexamela ingo dugu, baina hartu almidoiak initen badugu, balio digo. Saltzen dizut. Venga. Hau lehenengo aukera, bigarrena Biteli, zein izango da? Ba, bigarrena ni unkera daño joan naz. Iepa, Kantabriako mugan. Hori da. Eta hanek arra ditut, oso famatuak dien ostoretxo batzuk gorbata daukienak izenak. Eta horrek ekarri ditut. Beraz, bueno, gaurko errezetak ondo ematen dago, ez? Da gure lengua eta dugu postria. Hori da. Ze gehiago biozua. Ba, bueno, gu, bai, zer behar dugun. Beraiek hemen izatea gurekin eta adi aitzea nola ingo duen lehen errezeta. Kipula baratxuria txikitu eta erregosten jarriko ditu. Pipermin punta bat gehitu, gero tomatea laukitxo da moztu eta hau ere barrura. Tomate saltza martza. Bestaldetik, bexamel bat ingo dugu, gurinarekin da irinarekin, horri esnea botako diogu, eta bexamela listo. Tortilla fin batzuk ingo ditugu, hauek egaluzen mamurtuarekin beteko ditugu, eta labaiko erretillo baten oinarrean tomate saltza pixka jarriko dugu, gainean gure tortilla biribilki hauek, bexamelarekin estali, gazta pixka bat, eta labera gorritu arte. Orduan, bueno, itxura, erra dauka, eta ikusten duzue, nahiko simple, ingo duna tomate saltza bat ingo dugu alde batetik, bexamel bat ingo du bestetik, eta gero tortilla batzuk ingo ditu. Eta hauek egaluzean, ben konserban daukadana honekin beteko ditu, mamurtuta, nik hau gozatze aldera ingo nuke kipula erregozi pixkat, eta egaluzea pixkator kipularekin gozatuta betegarri moduan xamurra hua izango zen. Baina, bueno, gero tomate saltza eta bexamela izango duenez, lasai hau tratatzeko erreza izango dela. Orduan, hori esan da, tomate saltza martxan, olio txorrota don bat, baratxuria, kipula eta pipermin bat botako diot, indar pixkat izateko, eta Rosaritok botarte ziolako, haizu, ni naizelako inor, hemen errezetak aldatzen aztekoa. Gaur, Rosariton erara, beraz, Rosariton errezeta jarraitzu biko da. Eta nik beti galdetze ditut, olako errezetak itxe ditugunean, honek ze zapora aukiko zauen hegazpin baten menua izango bazan. Baina, hango ian, gauzak, nego, insipidua dira, baina ez sukaldarien kulpa bat. Ez. Akaso hori aitzakia izan da. Ez, egisa da, hegazkinetako janarixek ez daukala ospeona. Baina errua antza, ez da sukaldarixena, ez menuana, baizik eta gurea. Bueno, edo gurea ez, baina, bueno, kabinako presurizazioagatik eta hor sortzen den giroagatik horrek gure usaimena aldatzen dau. Eta azkenean gure usaimena eta gure daztamena oso lotuta dauz eta orduan, itxerosku zaporiak aldatzea eta lehuntzia. Orduan, gerta alda, beti guztagatzen gauzak, patata frigituak, ez dakit, olako tomate sukua, edo olako gauzek potentzia galtzia, eta badoz, igual, beste elikagai batzuk inoiz ez jatzunak guztau, hegazkinien, bueno, ez da zela intxarrak. Hori da. Eta hori gertatzen da, giroa dalako oso lehorra, esaten da dela Atakamako desertuan lehorra. Horren bestekoa, Horren bestekoa. Eta horrek itxen dagoela azkenean, gure usaiminean kalte, eta horrek, gure daztamenera. Jende asko esaten dago, ez dauzela lotuta, baina zuk itxen badozu esperimentu bat, zehose jan eta sudurra tapau, konturako zara, horrek zapore falta ikaragarri zaukala. Eskolan txikitan beti ikusi dugun irudia da, zerbait ezaizunean gustatzean, sudurra zapata, eta egia da, zaporea gutxiago dauka. Eta gisa da, gaixo zauzenean eta gripia daukotzenean, edo sudurra daukotzenean mukisekin eta, horre bai igertzen da pila bat, zapore falta. Orduan, azkenean lotuta dau,
eta, bueno, COVID-akin bai pasau zan. Eta COVID-akin zenbat jendek alzauen dastamena da hor konturatzen ziren, gaixo azten ziela egoten. Zartzen zaren da, esto zaporerik susmatzen. Eta hor, susmoa etortzen zan beste gauza batena. Nik laguna daukat oraindik, gaur egun, 5 urte eta gero, oraindik garagardoak erate ditu, baina esatea, niretzako ura gazarekin dau. Ez du zaporerik hartzen. Galdu induera bat, ordutik, eta oin, berak esate du. Nik garagardoa eraten dut. Betirako galdu dau? Erabat, galdu dau. Berak garagardoa eraten dut, esate dut. Zigor, niri hemen, nabaritzen dori pikatu iten diola, baina ura gazarekin erango banu, berdina da. Baina da, bueno, burua sartzen da hor, tartean da. Ni garagardo bat hartzen hau baina zapore aldetik, berak ez du ezer hartzen. Apo, ja, itzi. Koitxaua eta ez honekin bakarrik da nian, orokorrean, ezin gozatu altzatea, lekitxoko palmera, txokolatelesko palmera gozo bat, tristia da. Tristia da, bai. Tristia da, eta egisa da, gure mingainak eta gure dastamenak daukala, hori zuk ez da testurak eta holan, identifikatzeko gaitxasuna. Adibidez, badauka, bebai, zapore mingotzak eta zapore pikantiak eta identifikatzeko gaitxasuna, baina gero zaporerik ez totzela hartzen. Horregatxik, igual, dastamen asko ez daukan jendiak, nahi xau ditxu, holako, gauza aparrak, gauza pikantiak, eta, bai, bizixak eta sensazio bat, lortzeko elikagaiak bestela, ze soso, ez? Tentzau. Hori, benetan gora izan behar, pila bat argalduko nahuela. Ze, enagoen disfrutauko hainbeste janarixakin. Azkenean gero da, bilakatzen da, jatearen prozesua bakarrik da elikatzea. Osea, zure gorputza jaten duzu, elikatu inbarzarelako. Eta jende asko dago, jaten duela, niko euskal lagunak, elikatzeko, elikadura dalako, eta bere gorputza behar duelako. Beraiegatik, lehenko eta baina esko sinatzearen. Baina ala ere ez dutela, badago jende bat, ez dutela disfrutatzen jaten. Lehenko gunean enginun berba, nola badagoen jende batzuk, ez dela disfrutatzen musikakin. Badauzu beste batzuk, janarixakin, ez da bera disfrutatzen. Bueno, gixajoak hori bakoitzan gustua. Baina, esaten zabela, zientzialari batek, zientzialari sukaldari eta gastronomio batek, Heinz Wulff, horrak esaten zen, egaldixan, usainak, eragiten zabera, 80%, gero dastamen hori galtzia. Beraz, pila bada 80%. Astakeri bada. Eta gero badau beste ondorio bat, edo beste arrazoi bat, egazkinetako janarixak, hainbeste ospe ez dauko naholan justifikatzeko edo, eta da, antxietatea eta beldurra, edo estresa. Egazkinean dauen jendiak? Bakitu jendia imoto, otzala, bilura purtxo bat. Nik etxean badaukat olako bat, sufritu iten duela egan egin behar duen bakoitza. Ez dakit, berak sufrituko dauen, edo zuk, zenik badaukat lagun bat, beti guaten ezela berakin, abatze dozta holan eskua, ez dozta odol presio ikusten, beso da nien. Atzaskalak sartu, zauria eite eraino, eta karo, bakizu, ondameneko atxartu da bela pasetan, eta zolan, irriparreia. Ani. Bai, lasai. Ondo nahu. Bueno, horre bebai, itxen daukala antxietateak gaitxasuna zaporia apurtxo bat galtzeko. Azkenean, burmuinakin oso, garunakin oso erlazionauta dau, eta horrek itxen dago bebai zaporia galtzia. Beraz, kombinazio, faktore kombinazio haundixa. Alata be, egisa da egazkinetako janarixa, naiz eta guk... Nik jan izan dut eta nik disfrutatu izan dut. Nik ez du jan inoiz zerbait izan dut, hau ez da, jaten. Nik disfrutatu bezala ez. Gauza bada, ez txarto ez egotia da, bizirauteko, disfrutatu. Nik jan izan dut, goxua da, zepeti entzuntan neukanez, zer txarra egoten da egazkinetako eta ez da gizan, da, goratzen egin, lehenengo bidai luzea holan uste dut izan zela. Japoniara inuena, eta esan bai? Hau derra, eta gustora, esan... Eta gero, konpainian gauzia bai izango da, ez? Horre bai, egazkin konpainia desberdin dauz, eta batzuk egongo die honauak, beste batzuk egongo die txarrauak, hori eserlekua bezala badauz batzuk, egurresku ediela, eta zoi esor tente, txiki beste batekin hor aldamenean, eta gero, badauz beste batzuk erosu hauak, pantaiakin, eta Jongo daulan, igual zure bikotea. Zuta ni normales zorionez, ero ni behintzat, parkat, ez da zure kasua, parkatu, ni behintzat,
Ni jendeak beti ejaten eroso. ala, hegazkinetan tokirik ez daukatela, ez dut ulertzen. Ni oso komodo juten naiz, hankazabal-zabalin da, eta gehiago esango dizu, behikun ginen Txiloeba grabatu genduena, eraman gintuzten horre aurrean, businezen, holan, Ego Afrikara. Eta haundiegia zantoki hura, nian galdu iten nintzen, etzan da, eta esan, ze, ostra, hemen oso gustora jonitzen. Imaginatzen nik dut. ez du behar toki handitik egizan. Nik egisa suertea daukadala, ze ikuste doztien bakoitzean, txekina da joaten garenean itxen lehiatilara, ikuste doztien bakoitzean, 2 metroko tipo batekin, esate hostie, zuk nahi duzu, hori, eserleku handixau, eta badauz batzuk hori, larrieldetareko irteeraketa, eta beti jartze oskue hor. Denisekin noianean, bakarri noianean ja, oso duzte, edo zin lekutan sartzen zara, beraz, lagun badaukat, mina, zuhiltzaia dela. Are, beti eskatzen du, egoko hori. Ez edo. Zerbait egaitik atera behar bada, ni aurrena izango. Baina, segurtasunagatik. Berak iten du segurtasunagatik. Ez erosotasunagatik. Ni baino pixkata ondixagoa da, baina da, berak izan du. Ni aurrena ateako niz. Bueno, tomate saltza martxan, astu zai dana, pipermina, hartu, hasiak enduko dizio, ze gerra pixka bat bai, baina ez du gehiagin nahi, hau barrura, eta tomate saltza ordu betez, emeki, hemen egiten joango da. Orain bexamela egiten hastiko naiz. Oso ondo. Eta zuek nahi badituzue holan gomendioak zer egiteko, hegazkinetako janarixak geixau disfrutatzeko. Hemen 4 gomendio. Alde batetik, mantendu hidratatuta. Hau da, ur asko edan, ze horrek, lehortasunai aurra ingotza. Gero, bestalde, saiestu alkohol eta kafeina geixeki. Ze horrek bai, deshidratazioa eitzen dau. Gero, 3. izango zen, aukeratu plater zaporetsuak, hau da, espeziak dituztenak, saltzak, holan zapore bizixak. Horregatxik jendiak tomatezuko aukeratzen daue goixen dauenean. Eta, 4. gomendia izango zen, arnastu sudurretik. Azkenean, horrekin gotzu bai, zaporien pertzeptzioa hobeto hartzea. Hemen 4 gomendio horrek. Eta gero, menua txarra egoten bada, horreia, kulpak, hegazkin konpainia, guria, ez. Bueno, lagunok, bexamela iteko. Besamen zaporetsu bat ingo du, hegazkinen hartzeko moduko, otako digu gatza, piper beltza eta saltza pixka bat. Esnea berotzen alde batetik, beste aldetik, hemen 75 gramo gurin jarriko ditu gurtzen, eta honi jongo zaizkio, gehituko izkio, 75 gramo irin. Bakizue, bexamen neurri ezberdina daude, kroketak egiteko 110, 130 erabili aldugu, horrekin lodia eratuko zaiku, eta saltza moduan erabiliko nuke litroko 30 gramo ero. Eiteko langukingo dugu gaineko geruza hori erabiliko dugu 60-80 bitartean, segun zelako lodiera nahi dugu. Orduan, hemen, gurina hortzen, gero, irina hemen ondo naziko du, eta gero esne beroa botatzen jungo da, eta gure bexamela listo gongo da. Gatza, piper beltza, eta intxaur muskatu pixka botako diogu. Azken aldean intxaur muskatua etorri da, txurin? Erabiltzen nahi. Gordetzen goztasua purtsu bat bixerko? Zein, intxaur muskatua ero bexamela? Intxaur muskatua, bexamela nekein. Bale, intxaur muskatua, bale. Bale, listo. Hegazkinekin gabizenez, gora eta bera. Bai. Eurak gora. Bera. Eta sentzumenekin, dastamenai buruzen jo, usaimenai buruz, baina bizta etorten bajatzu burura, etzara fijau inoiz hegazkinak danak dira txurixak. Beste hon bat, komertzialak diena betzat. Bai, arraroen bat egoten da ez da, urdinen bat erolan ikusi izan da, baina txurixak izaten da, bai. Izaten die beti txurixak, eta gero okitzen daue, viniloren bat olan urdina, gorrixa, hori konpainian arabera, da marka korporatiboan arabera. Eta hori zeratik da? Arrazoi desberdina dauz. Alde batetik, temperaturagatik, azkenean bakitzu, gora igoten zarenean, horrek azkenean, sugatzen dau, hotz pila bat, bero pila bat, da dauko temperatura aldaketa oso handixa hegazkin batek. Azkenean, beltza izaten bazan, horrek xurgatuko zauen bero pila bat, eta, ondorioak izango ziren, hegazkinan barrualdi bai, beru hau egongo zala. Eta orduan, jarribiko zabien, horrek, makina geixau, osteko. Bai. Orduan da, gauza batik, produktiboa izatea batik, eta eraginkortasuna batik. Hau da, temperatura kontuen gatik. Autokarabanak gehienak txuria dira horregatik. Ia da, autokarabanean barruan egotea, beroa eguzkia joten danean, latza da, gogorra oso. Eta gehiena txuria dira, txuriak
bota, beroa ero, bueno, islatu bota egiten duelako, kanborantza, baina bueno, gero, bero egiten du. Egia, desertuan da egoten dien pertsona, da hor bizien pertsonak, beste jantzixak, beste eskoten dien da urdin ez da asko, ez? Orduan ez dakit, txurixa daukien ontan. Baina, bueno, ez dakit txurixaan, desertuan, zikinak eta ikusteko errexagoa dan. Ze hegazkinetan hori pasatzen da. Txurixak izaten diela akatzak detektatzeko. Hau da, ataratzen bajako orbanen bat, hori ez, pizzadurak, ataratzen bajako, gazen bat, segitxuan ikusten da txurixa bada. Claro, holan, ke bat, edo horrek, kaltiak dira askoz beha agerixauak. Bai, eskerrik asko. Eta, bueno, horregatxik txurixa da, arrazoi bat. Betxo. Bai, eta iraunkorragoa bai bada, eta kolorietan merkiagoa. Osa, ezkenean, zuk imaginau, etxe bat margotzeko zenbat margopote biosun, imaginau, hegazkin bat margotzeko. Orduan, txurixa omen da, margo industrialetatik merkienetakoa, eta horregatxik aukeratzen da asko, eta gero iraunkorra dala. Azkenean, garbitzeko errexagoa, eta egisa da, temperatura aldaketa asko daukan ontan, koloriak igual ez zaben hainbeste iraungo. Ez? Urdin bat jartzen bozu, igual urdina, ez dakit, igual urdina da lehengo egunean, eta hortik 2 urtetara urdinan kalitatea galtzen doia, baina txurixakin hobeto isumalatzen da. Bai, mantentzen da. Bai. Mantentzen da. Bai, hor, gaur egun, egia da, sukaldariak eta gehien bat ikusiko dituzue, hainbat koloretako, txaketillak, ero jaka izaten dute sukaldekoa, gari batean dana zuriak izaten zen, eta egia da, alde batetik, bada garbi dagoenean, baina egia da, horban zikinak eta pila baina abiltzen dira, baina gero garbitzeko ere, errezena badalako zuria. Ezkenean lixibak eta erabilita, horiek garbitzen die, hobetuen, eta gaina ez da, jauta badau beltz batero, gaur ikuste dituzu beltz batzuk, direla botata grisiun aldera, eta asko erabilita. Igertzen dela, erabilita dauela, hori bebai gertatzen da asko hoteletako toaiekin. Eta maindiriekin. Azkenean zuk pentsau, hotel batek dauzkan gela danak, maindir eta toaia danak, normalean txurixak izaten die, aukitzen da belako garbigailu industrial honek, ordana sartu, lixiba, eta egisa da baskozbe garbixagoa dela. Etxean aukitzeko, igual ez da garbixena, edo badauz beste kolore batzuk, niramak ez den bezala, sufriduak dione koloriek. Eta lurrien baldosak eta jartzen batzu grisak, txurixak baino, grisak hobeto bonartzen dau gero, zuen ez hain garbixa izatea. Baina gisa da, kolore txurixa ona dela, danantzako. Bueno, ikusi duzu, bexamelai, esne beroa botatzen baizu, zeituan loditzen joaten da, hor, eman inbertzaio momentu batean, eragin inbertzaio, eta pinportak ateratzen bazaizkigu lasai. Sartu irabaia gaioa, birrindu iten da eta ez da ezer pasatzen. Ontzeko, gatza eta piper beltza, bai beti, eta ero intxaur muskatuena, etxean baldin badukazue, bota jozu, ze bexameletan badakizu oso ohikoa dan zerbait dan, eta ez bazaizu gustatzen, ez bota. Baina gatza izango duzue, piper beltza batzuk bai, beste batzuk ez, hor ere, gatza beti. Orduan, saltza bat martxan, bexamela ere egin da utziko dut hemen poliki egiten, azkenean nahi duana da, hemen eukite 10 minutuz irakiten suabe, holan irin guztuak eta kentzeko, eta tortillak egiten jungo, naiz? Kraskatuko ditut arrautza guztiak, eta ero sarte txiki bat hartuko dut, eta krepak izango hasian moduan, jungo gara egiten, holako tortilla txiki pila bat, eta behar ditugu 8 bat ero, gutxora kalkulatu dut beharko ditugula. Orduan, hau, hemen alde batetik, sartai bat aterako dut, hau hemen, eta arrautza kraskatu, irabiatu, gatz eta piperbeltz pixka botako diet, eta gero betegarria esan dakoa. Hemen erabiliko dugun, ega luzea. Azukre pixka daukat, azukra zein botako dio, tomate saltzari. Koiarak da gutxi gora. Gutxi bat, azidotasun eta hori kentzeko, ez? Bai, goxo bateko. Piper eta pikante puntuarekin. Bale, zigor, ze koloretakoa dau? Hasi gara. Oin bertan, laranja aldera doa. Laranja gorria, bai. Ez, hau? Zurixa, baltza. Oso, no? Hau? Ne kamiseta? Nabarmenena? Berdea. Bai, bueno.
Gero berdean barruan bakizu... Nik marroi aldera botatenuen gris atzeko baina, bueno, berdea botatu tolan esaten, hone trampa dauka seguro, eta berdeen bat izan. Zenik berdeak ez ditut ondo nabaritzen, onartzen dut, bai. Ez gero berdean munduan bebai, urdinan munduan da gorrixan munduan bezala, berdea pistatxoa, berde basoa, berde... Hau intentsua... Berde belarra... Berdea onda, berde argi eta berde iluna, bizi guztia. Ez dago beste berderik? Ez dago beste? Pila badau, Zigor. Bai. Pila badau. Baina, egisa da, hortan, genero kontuak bai badauzela, eta gizonak eta emakumiek kolore desberdinak bereizten ditugula. Eta hori ez da bakarriko lan moda eta kolore izenen kontua, baizik dira zehose, zientifikoa, zehortza dau daltonismoa. Daltonismoa da, gaixotasun bat, edo ez da gaixotasuna, baina da kondizio bat eragiten dotzala pertsonei, eta 12 gizonetatik bat daltonikoa da, eta 200 emakumetatik bat. Ostra, horren besteko alderak eta... Beraz, aldia badau. Badau, igual zuk berdiekin daukatzu gauza hori, da igual, daltonismo puntotxo bat badukatzu. Bueno, agian nik badakit ez, onartzen dut, hori badago, nola da gaur egon juten zaten laneko froga medikoa itera juten zanean, iten gauza atolan kolorekin, eta, onartzen dut, uneko ez dudala asmatzen ondo, baina, Gero, daltonismoan bebai, hori maila desberdinak dauz, eta daltonismo danak ez die bardinak. Zenik, hasieran pentsaten nauen, igual, batek ez zauela bereizten berdea eta gorriakin, edo horia eta urdinakin. Baina hor antza bebai, 4 mota desberdin, dauz, daltonismoanak. Eta hori, arraruena izango zen koloriak ez dauenak ikusten. Hau da, badauz batzuk ikusten da bela zuri beltzien. Edo isa holan tono grisetan dana. Nik egia da beti pentsau izan dut daltoniko izate hori dala. Dana txakurrak ikusten dut esaten nana moda, ez? Grisa eta zurisa ikustia, baina ez, daude, mota ezberdina. Bai, horrei txuri beltza bakarrik ikusten da bienai, da monokromatismoa, bauka zentzua izenak, eta die hori gutxienekuak. Bale. Zen gehixenak izaten die, bestiak, arruntena adibidez, deitzen da, kontuz, jakingot esaten, deuteranopia. Deuteranopia. Eta honek dauka percepzioa kolore berdean. Honek ikuste dituzte pertsona honek, daltonismo mota hau daukienak, berdea ikusten dabe, batzutan ilun haua edo itzali haua. Vale. Beraz, igual zuk esan duzuna berdiekin, hau da, kolore danak bereizte dituzu, baina berdiak, iluna eta argia, ez? Eta listo. Betikoa. Pistatxo berdea. Dau belarra eta dau basoa, baina listo. Eta jazta, baina eske, ni entzune lechuga? Polita, pistatxo berdea. Pistatxo ez dira, marroiak dira, egia da krema ikusten duzu, eta niko berdea dala, eta barrutik ere... Bai, venga, jarri. Baina, eske, holan asko dauzolan koloriak izenekin, nik lehengo aldiz, Bilbora joan nintzenean bizitzera, eta batek esarostan, eske, hau urdina da, Bilbo urdina. Hala, Bilbo urdina. Eta bai, badau bat, dala, azul Bilbao, esaten da bezala erderaz, Bilboko urdina. Eta holan, kolore intentsu bat, holan, urdina. Vale. Oso Bilbokoa. Beraz, izenak mila kadauz. Eta berdiekin hori, gero badauz, beste daltoniko batzuk eragite dotzienak kolore gorrian percepzioa. Eta gorriak ikuste dituzte, ilun hauak, gris hauak, eta ez dago hori gorri intentsu hori ezagutzen. Eta hori da protanopia. Zenbat ikasten den txorien, hau da, Rosariton tortilla ikasten duzuen bitartean, nola egin? Hau plater batekin inalduzu, baina ni, zakizue. Plater bat esatatzearen. Baina ikasten dituzue, zenbat, eta lasai horratzean bestaldian zaudeten esan dakoa, Patrik, egin gizonak gara. Olako egin gaituzte eta... Ni beti pentsaten aben, gizonena da koloriena zala, apur bat, ospia eta barra itxeko kontua, ez? Nik ezautotzat senarrai. Hartu da zu hori beix kolorekoa dana. Ze beix eta marroia da horrek dana pentsatako kolore bardinak. Granatea, gorria, danak. Baina ez, antza badaukala zentzurik. Gero, badau beste daltonismo mota bat, ez dala papeoikoa, eta da tritanopia, eta itxendotza kalte kolore urdinai eta horixai. Horren pertzeptzioa eta batzutan nahaz itxe itxula.
Beraz, horia, beste gauza bada. Baina nik behoi pentsatu dautena, ez? Zuk koloriak nahazten baditzuzu, norek esan dutzu ondo dauela edo txarto ez dauela. Hau da, nik hau gris moduan ezagutzen dut eta urdin moduan. Bai. Baina nik holan ezagutzen dutelako, baina igual zuretako, ez dakit, zure pertzepzioan, hau da, nik morea ikuste dutena, da hau da urdina edo berdea ikuste dutena. Bueno, hori ez, ikasi dugulako. Igual bai, igual zeo-zeolan ikasia izango da. Bueno, kontu da lagunok, utzi guzuenik, holan, 8-10 bat tortilla ingo ditu dela. Vale. Tomate saltza egiten behar du, gero ingo duana da. Pipermina kendu ingo diot, birrindu ingo dut, eta inda dauzkadanean, esan dakoa, mamurtuko dugu, eta jungora olako kaneloi antzeko batzuk egiten. Beteta dauzkagunean, tomate saltza oinarrian, bexamela gainean, eta labera jungo da. Baina aurrena, tortilla batzuk egin behar ditut hemen. Bueno, hemen harrapatzen hau ja, montatzen, izango direnak azkenak. Ikusi duzu, tortillak inditut, finak, holako krepantzeko batzuk. Gero, egaluze mamurtu pixka bat, hemen barruan sartu aldiozue, sobratu zeizuela oiasko erre bat bezperan ero hartu, hori sartu hemen, kaneloi batzuk izango bazia moduan. Sobera daukagun edozer, eta tomate saltza indudan, birrindu egin dut, irakin aldi bat eman dio berriro gorri kolorea berreskuratu dezan, eta, prest daukagu, muntatzen hasteko. Ingo du, oinarrian tomate saltza, gero, gure birililki hauek, eta bexamelakin bukatuko du, labera sartu oinarri. Oso ondo, Rosario. Eta, zigor, ontxe, azterketaren momentua heldu da. Hori bai badaukagu? Bai, gaur, danetati daukau. Hori nahi baduzu bai etxian parte hartu, hor pantailan jarriko itxugu. Eta da, daltonismoaren azterketa. 12 gizonetik, bat daltonikoa danez, ikusiko, ia, zu bazaren edo ez. Zein da, hori, froga hori, hori da niri mediku frogan egiten dutenet, ez duan asmatzen nahi gabe. Ze zenbaki ikuste duzu hemen? Hor ez da zenbakirik. Zela ez ez, ja, lelengua da, ja, azten zara? Hemen, ez dut ikusten zenbakirik? Ez dut ikusten. Ez benetan, ez dut ikusten. Zenbaki, zein da? 7 zenbakia. Vale. Vale, hemen, hau bai. A ber, igual, brillua da. Hori da, brillua, eske, claro, brilluarekin, eta Saturno Orionekin espadago lerrokatuta justo, ez da berdin ikusten. Hemen bestoz ikusten? Hemen bai. Bai, hori, zein zan. Ama? Ama maite ditu pila bat, ama guztia zarete zoragarriak. Bi Euskal Herriko ama guztiak eta munduko ama guztiak. Hau argixo bada. Ama zein. Kutezo? Eta bestea zein zan, ama? Bestea amairua zan. Ez dut guzti. Bestea amairua zan, hau? 8. Hori ez dut guzti. Hau da, amabia, hori ja, apurtxo bat, da, hau? 9 bat? Bai. Baina, egisa da, justo, lehengo bisako lan gehiago guztako batzunak, berdiak dira, da, jen esan zua, berdiak. Lehengo bietan ez dut ikusi ezer. Baina ezer da, punto pila bat, holan berdeskak egusten ziren, ez zindut esan pistatxo berdea zan, erolako berde, makilla berde bat, olako bat hori zindut esan, baina ez dute ezer, ez ditu nahi. Zuk trebetasuna, zigor, kolorietan ez, baina zukaldian bai. Nik olako hausa itxetxu. Betxo, hemen, ikusten dut, daola gorria, laranja aldera, gero horiska hemen, eta gainetik botako dioguna, zuria izango dela. Hoiek ikusten ditut, eta gainetik botako diogun gazta, zuria ezin dut esan, ez, Patri? Horiska. Horiska zen. Zuri horiska, bai. Eta gero, ez dakit daltonismo kontua dan, baina badauz errezetetan, berdia be, holan batzui alergia iti dutzanak, ez da? Bai, baita. Kasu honetan, etzan izango, naiz eta berdia ezauki, entzalatxo batekin alda zerbitzatu lagungarri bezala, baina holaxe be, ze goxo. Kontua, zan da, hemen erabili alduzuela edozein behi gazta, ondo urtutzen den gehi gazta bat, ni gomendatzen dizu, eta gero, nahi badio zuelan, gero beste bat potenteagoa gainean, idia zabal bat, erolako pekorino bat, erolako lehorrago bat, ero mantxako gazta ere bat erabili alduzue, baina ondo urtzen den bat, bai ero bai. Orduan, gazta botako diogu, labea, 230 graduta daukat, topera daukat, azkenean hemen ni nahi duana da bakarrik, hemen gazta urtutzea, eta honek denak irekin aldi bat ematea. Dana kozinatuta dago, hemen ez da ezer kozinatu behar. Eta,
hau, labera doa, eta zuek, txoin, segundu bat izango data. Ui, esaitxe zarre, Oin erreko gara, bai, dastatzerako, Bueno, ez bai. Esan barri du ez pentsa barrukoa, baina bai, honek borbor hauek zerbait esan nahi dute. Asmatu, hau da, beti, kaneloiekin be bai. Asmatzea, zein dan? Ja, nundauen tartia. Nundauen tartia, zaila izateko, asmoa da, bi atarako itxut, bale? Oso, no? Itali, hau, una. Nahi duzu zapiren bat edo trapotxoen bat, hobeto entzeko, bai. Bai, ez dut eldu nahi. Aldala, nahi duana da, hemen sartu holan, eta, bueno, nahiko garbi. Zelako gutizia. Holan, Rosario pasak izen zehose, Bai, baina egia da, Gare batetako nahiko modernoa da, Bai. Holan. Bueno, hemen daukazu, gure arrautzak Rosarito erara. Deituko nik honi, esan izango beto tortilla beteak. Rosarito erara. Baina Rosarito, esaten badau. Bai, Bere arrautzak holan diela. Arrautzak badaude tartean, nuski. Hori da. Nik laban hau hartu dut. Eta biteli. Bene hau. Hori aldatera. Agur. Txakurre, tomaki. Hori, nik beti entxioen entzun dut tomaki, txakurrei, arantza ospa iteko eta tomaki, etorri ona. Ero... Tomaki ez dut entzu sekula bizitzen. Txakurre, tomaki! Ez dut zuzan tomaki inoz? Sekula entzun bez. Inguruan, Bizkaian da gure inguruan beti esan txakurre, holan ostiko gota eta tomaki. Zauz denbora itxen, errateko. Junto, nabaritzen dazko. Honek egia botatzen da. Sego xua. Egitxa da, goikuak erraten dauela, ze gainerreta dau, eta gazta da bexamelak temperaturatzen dau, baina, bueno, putzein da, zeba? Ez dagoela hain bero-bero. Aukea da disimulatzeko bakarrik. Hori da. Bueno, ba, ontxe, labia alizali dozu? Elegante jarriko gara, eta niri, zen ez da, korbata, baina pajari da itxura gehiago dukatela esango nukek. Beti irubitu izan zait hori, baina, bueno. Ba, bueno, ontxe, korbata. Hori da, unkerako gorbatak. Ba bai, lasotxoak, gorbatak, zesan duzu Pajaritak, bueno, dotore jartzeko aitzakia, ekarri dotzeu Kantabriako mugatik, unkeratik, eta hone die, unkerako gorbatak. Ostoretxo batzuk, holan glaseatu bat eta almendra daukienak, oso errezak dienek itxeko, eta holaxe ingo ditugunak. Azukria zuringoakin eta limoiakin nahaziko. Labeko erretilu baten ostoria zabaldu eta tira batzuk ebaki. Tiratako alde bat tolestu gorbata itxura emanez, beheko partea azukre zuringo nahazketarekin margotu eta almendra batzuk gainetik jarriko ditugu. 10 minutuz, 180 gradura erre eta jan. Beraz, lehengo glaseatua eingou, ikusiko zue testuren zelan geratzen den, naiz eta 150 gramo azukre hautsan asko pentsau, ez da gero hainbeste. Hau nahaziko, hori ba, limoizuku koieratxo batekin, holan begiz, engau, eta zuringo batekin. Orduan, gero ikusiko zu testuria, testuria benetan, bitxia da, bueno, glaseatu batena. Itxaskorra olako, bueno, neduna azkenean gainean geruza bat jartzea, ez? Eta egia nik, hauek, beti korbatak izan dira niretzako dira Europako mendikatea. Hau da, beti joaten izan garenean eskalatzera Asturias aldera, gero bueltan, Asturias aztean ustean lehenengo Kantabriako herria unkera. Eta oso, bueno, lehenengo eta behin kartel pilo da euskazu, eta oso tipikoa da, gaina, bueno, nire amare eta niri amorratua gara honena, Osa, guk etxean lehen eramaten genitunean burru egiten genduen biok, eta gaur egun oraindik, pasatzen bana izan dik, amari eramaten diot, eta, bueno, kafesnetan bustita, harina dira, kaja bat hartzen duzu eta ez du pisatzen ezer, gero barruan behitzen duzu eta egia da, bueno, dozena bat, edo dozen erdikoak eta holan tamaina ezberdinetakoak, gaur egun txokolatearekin behiten dituzte, mota ezberdinetakoak. Gaina da, gauza bat holan nahi barik jaten dozula. Errez. Zaizia da, Patri, honek ez du gizentzen ezer. Dozenaka janal dituzu. Baina dozenaka, gaineko azukre geruzatxo hori, bai, hor kaloritxo batzuk sartuko ditu, baina bestela, esan dezagun, bueno,
simplea, hostorea, esan dagoa, glaseatua, almendra batzuk, eta besterik ez dauka, ez gozogile kremarik, ez ezer. Eta hau, hasi ziren 50. hamarkadan, izena da, honek, Casa Kanalek egiten, eta gaur egun uste daudela beste 5-6 etxe egiten dituztena, bat, ez dagoela Kantabrian, bat Asturiasen dago. Eta, bueno, ez da, egunero, uste dut, hor zenbaki badaukate hauek, Casa Kanalekoek, egunero 3.000 korbata saltzen. Holan, sasoi potentean daudenean, turismoa muian aste santuan, oporretan daula, 3.000 korbata egunean saltzera iritsi direla. Badirela. Badie batzuk, bai. Badie batzuk, bai, ez? Eta, bueno, sinpletasunean dauka bere, ez da, nik uste dut arrakasta, ez? Goxua, kurruskari puntua dauka, janerraza, eta, esan dakoa, kafesne batekin erogabe ere oso goxua dan zerbait, eta han, badaukazuelan Deba ibaia, Deba uberekin, holako piragua irtera bat indagero, ero indarrak berritzeko, zer hobeto holako txokolate bero bat, eta holako korbata batzukin han bustita, bueno, ez du utzik egiten inoiz ez. Pajarita izaten bazan erditxik egingo zela tolestu, baina bestela da, inbiozue olako tira batzuk moztu, eta goian tolestura batzuk eitxia. Egisa da, gorbatako korapilu eitxia, zaila badala, hau eitxia baino. Zoran? Dotore, bueno, itxura, behintzat tankera, eolan lehorrian edo gordinak, emoten dabe, gero ja behin kosinauta dagoenean. Itxura hobetu egiten dute, zeia jangarri daude, orduan zoragarri. Hori da. Bueno, eta horre, Europako mendilerroak, ero Euskal Herrian mendiak aipatuta, eta gaur kolore kontuak eta ibili ditugunean, Patre, kolore zuria eta gorria ikusten moduzu mendian, zer? Ibilbide luzeko bidea, ez? Dao, Gran Randonnée frantzesez, ero Gran Ruta, ibilbide luzeko, 50 kilometro baino gehiago euskaten, ibilbidea mendikoak, eta hemen, bueno, mendira joatekoa bazarete, ikusiko ituzu. Normalean zuria beti egoten da, eta ikusiko ituzu zuria eta gorria, ero beste batzuk, zuria eta urdina, ero zuria beti egoten dana, ero zuria eta horia ero izan aldira, ez? Horia izaten da. Eta hau, nik uste nahen zentzuzkoa zala, baina lehenko gurean lagun batzukin geratu nintzen, urduli zen, bueno, barkatu parrikan, eta barrikatik ingaben plentziaraino, balan, lehen zauen urbanizazio bat, abandonauta gatu zen, eta, bueno, hortik, eta badau bide bat hortik. Eta, basau zen gurutziak, eta eskuateko hortik, eta beste batzuk zuzen zienak. Eta bat batean, gurutze bat, eta nire lagun Joanak, hortik izango da danik, bai, justo gurutzetik. Fiskipentzetan gurutzia zala, hortik joeteko danik. Bueno, baina, mesedez, osea, zentzua apurtxo bat bai, aukibida bizitza honetan, ez? Hau da, GPS-ak eta gaur egun dana juten dira mugikorrai behira, ero erlojuai behira, GPS-ak eta daukadala, garai hortan, nik Pirineoak zeharkatu nituen alderik alde, hartu Katalunianan hasi, eta onarte Euskal Herri arte etorri nintzen, marka zuri gorriak jarraitzen, hor GR11, bueno, hor Pirineoetan hain badaude, baina zeharkatzen dutena GR11 dago Espainiako aldetik zeharkatzen duena, Pirineoan Espainiako aldetik, eta ero GR10 Frantziako aldetik, ero dau, erdikoa dala alta ruta Pirenaika. Bueno, nik handik hasi, eta onain etorri nintzen galdu gabe. Ni etortzeko galdu gabe. Orduan, egia da batzutan despistatu egiten zarela, baina nahiko ondo mantentzen dituzte, garbi eta mantentzen dituzte, gero markatu egiten dituzte berriro. Eta gero daude, esan dakoa, hau dira, pero tamar baino gehiagokoak, eta daude PR-ak, Petit Randonnée, pequeño recorrido, eta hau ibilbide laburra, direla, 40 kilometro baino gutxiago dauzkatenak, eta hauek, esan dakoa, zuria eta horia izaten dira normalean, baina zuria eta urdina izan aldira baita ere. Zigor, hementxe honek txurixak izango die danak, gero ikusiko zuen labetik ataratzerakoan marroixka aldera jotzen da biela, eta hementxe daukat glaseatua ikusten duzu esalako testuria daukan kolan antzerakoa. Hori da itxasten danak ero gerrian, kola hori da, ez? Hau, bai da. Bale, hori da. Funtzio berdina itxen dau, itxastekoa. Eta orduan, honei, gorbaten bakarrik beheko partian jarriko tzabolan, koiara batekin zabalik, gero, ingo itxuguko gorbata gehiago, baina nahi duguna da, gero, bata bestiakin ez itxastia, azkenean ostoria piztu itxen da, egonek azukriak bebai, pegamentu funtzioa dauka, berez, ez dut jarriko, eta gero, almendra batzuk ditut hemen, satitxoka, eta hemen betxe bai, jarriko itxugu, txikitutak nahi bai itxuzue, eta honekin goitxue, puntu kurruskaria emon, eta bebai aukiko daue, txigortu puntua labiakin. Ze ona. Bueno, ibilbide hauekin jarraituz,
eta gero kontutan aitzakia hau jango dula, ibilita gero. Baina alpertuta zaudete, laburragoa nahi dituzuen, zuriak eta berdeak, horrek izaten dira, 10 kilometro baino gutxiagokoak, herri inguruetan egoten direna normalean, eta hoien aukera dauzu. Euskal Herrian pila dauzazu, gaina gero seinaleak egoten dira, batetik bestera zenba denpora daukasun ibiltzeko eta, bueno, mindira GPS barik atatzeko aukera hon bada, eta jakintzazu ez, asko dagoz, bai, nik Wikilok eta aplikazioia dauzkat. Mendian toki pila baten, horiek ez dute funtzionatzen, ze estaldurarik ez da hoiakoetan. Bueno, marrak jarraitu, fidatu zaitezte beraiekin, eta gorria eta zuria bada, agian 200 kilometroko zerbait da, bidean zerbait aurkituko duzu lehenago lasai, ez dituzu inbarko denak, baina aterako zaete nonbait. Ordan, jarraitza ez da txarra. Eta bitartean, hau, ibilbide motzekoa izango da, 10 minutu bat garrik ez izango, eta segitxuan gatoz gure gorbatak dastatzera. Hemen ditugu. Ikustezu, igual bai pajarita geisha daukela tankera korbata baino. Hola, xe jarritza? Pajarita, nik egin izan korbata ez zait bainero, inoiz erabili duen. Pajarita bai, tokatu zait, ostalaritzan... Korbata ez duzula sekula jantzi? Sekula ez dut jantzi, ez dut behar izan inoiz jantzi korbata, nora joateko. Horregatxik ez notzun gonbidatu eskontzara. Nire aitak sekula zuen jartzen, hau elkartea la Bilbaina Bilbokoa, derrigorrezkoa da korbatarekin junda, joatea. Izan ezin Jose Luis Iturrieta. Dena behar ziren derrigorrez, nire aita izan ezin, nire aita sekula esan sartuan korbatarekin. Orduan, nire naiz izango etxeko ardi beltza. Ni jarriko korbatat aitak ez duenean sekula eraman? Eta jarten dozunean jarri olako bat, edo ja prestatuta honek etorten dienak. Ze bestela, korapioa esposo eino izain. YouTubeko lan bidixoan jarri da gora asmatuko zuzena. Baina bestela, ez da bape erresa. Hementxe honek bai diela oso erresak eta oso xamurrak itxeko, gure unkerako gorbatak. Hala. Listo? Muntxe kafes netxo bat, ez? Faltan. Bai, baina esan dako hau, gabe ondo jaten dira, hau. Ostorea, azukrea, almendrak? Gauza simplea, Patri, beti funtzionatzen dute. Klasiko ondiak. Gaur roka esan ditu, bestean, bai, tomatea, bexamela eta tortilla. Hori da. Erreza, eta horrela jundan gure gaurko errezeta tradizionalen eguna, erki beti bezala, eta bihar osteguna daukagu, eta, bueno, biharkoan irien antza, bueno, ez da horreatuko, spoiler bengo du. Ez, baina gordi da zu bexamela purtxo bat eta intxaus muskatua. Bada espada. Hori esan da, lagunok, agurtzea besti dugu, ondo izan, bihar. Agur.